Donostiako udalaurtxokoak Donostiako udaleko zerbitzu publiko eta doakoak dira. Bost eta 11 urte bitarteko haurrei zuzendurik daude. Arratsaldero libreki etorri daitezke. Zerbitzua aisialdian eta heziketan oinarritzen da. Euren adineko pertsonekin harremanak eduki nahi dituzte eta horretarako guneak ere badira. Beraien espazioa da, beraien gustuko gauzak egiteko lekua. Haurrei zuzendutako aisialdi hezitzailea eskaintzen dugu. Ekintza programa anitza eta zabala da, eta lantalde profesional batek egiten du. Tailerrak, talde jolasak, familiekin ekimenak eta abar antolatzen ditugu. Haurrek euren denbora librean gozatzeko. Haurren beharretan oinarrituz ekintza programa bat osatzen dugu. Beraiek dira protagonista, beraien iritziak kontuan hartzen ditugu eta euren garapen emozionala eta soziala du helburu. Parte hartzea sustatu nahi dugu. Beste zerbitzu profesionalekin koordinazioan lan egiten dugu, ikastetxeak, gizarte zerbitzuak. Gure helburua kalitatezko zerbitzua eskaintzea da. Haur guztiei zuzendutako zerbitzua da. Haur desberdinen elkargunea gara. Aniztasuna dugu eta era guztietako harremanak lantzeko aukera eskaintzen dugu. Haurrek elkarbizitzen ikasten dutelarik. Haurrak bizitzarako trebatzen dituen aisialdiko zerbitzua gara. Haurrentzat babes espazioa, atsegina eta egokia eskaintzen dugu. Bereekiko tratu ona ziurtatu eta bultzatuko duena. Ondo pasatzeko jarduera ugari eta era askotako jendea ezagutzeko aukera paregabea.